errentaren fluxu zirkularraren diagraman, ekonomian parte hartzen duten pertsona bakarrak, enpresa bateko jabeak edo enplegua dutenak dira. Goizero, damba. Txampiñoiak bezala fabrikako edo bulegoko atean sortzen diren pertsonak, soldata baten truke lan egiteko prest. Soldata horren bidez, beren behar guztiak merkatuan kontsumituz konponduko dituzte. Baina pertsonak, ez gara txampiñoiak. 80ko hamarkadan, erreprodukzio sozialaren teorikoek, Antonella Picchio ekonomialaria kasu, txampiñoia pertsona bihurtu zuten. Ikusarazi zuen, langile txampiñoia ez dela existitzen. Berak, giza garapenaren espazioa deitu ziona gabe, erreproduzitzen den eta bizitzari eusten dion espazioa. Zer esan nahi zuen? Etxeetan egiten diren etxeko eta zaintzako lan guztiak. Lan hoiek, batez ere emakumeek egin dituzte, ikusezin eta ordaindu gabe. Picchiok errentaren fluxu zirkularra handitzen du, eta azpimarratu du askotan, beharra betetzeko merkatuen erositako ondasunak eraldatu egin behar direla. Adibidez, garbigailurako xaboia erosten dugunean, zertarako egiten dugu? Gura arropa garbi egon dadin. Hori gertatzeko ez da nahikoa xaboia merkatuan erosita etxera eramatea. Bere funtzioa betetzeko, arropa hautatu, garbigailuan sartu, luzatu eta bere lekuan jarri beharko dugu. Orduan esan dezakegu etxeek kontsumitzeaz gain ekoitzi ere egiten dutela eta beraz ekonomiaren zatitzat hartu beharko lirateke. Gainera, merkatuan egiten den kontsumoa ongizate bihurtzeko etxean harreman pertsonalak, zaintzak, laguntzak eta afektuak egon behar dira. Horrela, langileak enpresarako preste egongo dira eta magikoki txampiñoiak dirudite. Langile txampiñoi horri ekonomian homo economicus deitzen diogu.